dagoena, gero Amerika eta horregalitz ikizagortza osasuna eta girola eta gero muskula eta zura. Adibidez, jendu batzutan jartzen gara taldeka eta jendu hori zelako kontzeptu mapa batzuk eta unin bigu adibidez kontzertu bat gurasoan dako eta gaitz preparaken eta bebai, debagoien enean geben fagina lehenkatzako bat museu ikustera, gero bai jakin eta gero fagine debarreka ikusten debagoienak hau arte. Lengua castellana, adibidez, Amerikan geben, Txanelan geben aspaldiko amerindiarrak eta lengua castellana geben gaur egungo amerindiarrak eta bai emigrazioaren buruz. Adibidez, da idazkaria, koordinatzailea, Gero laguntzailea eta materialaren arau batzuk taldeka egiteko adibidez hau zapalean hitz egin gura. Danon iritzia jasogula eta adibidez beti mainik esan duzko ezin dula adibidez, esan dut nik. Niri deia guztiz eta garazik zen dago niri ez da gorpeak behar beren beze proposamena dut. Argazkitxak eta gero bai informatikan jendu bazter guzti begira. Hori txanelak inputak eta gero aparte xarkarman. Bebai dago blog bat. Jokuak eta argazkixak, Gero gure argazkixak zein jun bideoak eta hola. gure lanan argazki batzutan hor sartzen gara eta jolastu. Jolastu.